Garaipen honek herri mugimenduen beharra eta balioa berresten dau. Eta horregatik, garaipena elkarrekin ospatu nahi izan dugu gaur be. Asko eta asko sarie gure lurra defendatzeko lanean zabizienok. Jaso gure babesa, adorea eta indarra. Eta ez eduki dudarik borrokak merezi dabela. Behin eta barriro esan dugu, Guggenheim Urdaibai proiektue geuk geldiarazi dugu herritarrok, hemen gauzenok eta ibili garenok. Herritarron lanari esker baztertu da, herritarron borrokari esker. Proiektu hau baztertu da, herritarrok kalean borrokatu garelako, elkarrekin lanean ibili garelako, ahotsa altzau dugulako. Proiektu hau baztertu da epaitegietara jo dugulako, gure lurra babesten daben legeak defendatu duguzalako. Eta proiektu hau baztertu da desinformazioari aurre egin deutzegulako eta informazioa herriz zabaldu dugulako. Herritarrei egia erakutsi deutzeguelako. Busturialdean abiatu eta Euskal Herriko bazter danetara joan gara. Guk itoarazi dugu proiektu hau herritarrok. Eta horixe da kontatuko dugun aurrerantzean be. Horixe azalduko dugu eta horixe azalduko deutzegu gure ondorengoei. Jakiteko ezetz, agintariek ezin dabela beti gogoak emoten deutzena egin. Eta jakiteko baietz, herriak badaukola hitza, herriape badaukola agintea. Herritarrok badogula ingurumena zaintzeko bete beharra. Gure inguruaz gozatzeko eta bizitza duinak izateko eskubidea. Eta herritarrok badogula etorkizuneko belaunaldiei mundua ahalik eta bizigarrien izteko obligazioa. Entzun ondo, agintariok, hemen gaoz eta hemen jarraituko dugu. Ondo eginak txalotu eta astakeriak salatuz. Jada, ez dau balio betiko komodin horrek. Zema bider entzunete dugun, Zuek danari esaten dute zuek. Baina nor gara gu eta nor sari ez zuek. Borroka honetan, askotariko jendea batu gara. Gazte, heldu eta adineko, herriko eta hiriko, ideologia bateko eta besteko. Ikasleak, langileak, pensionistak, ekologistak, transfeministak, zientzialariak, kulturgileak, legelariak, horrek danak garagu. Era berean, gure lurra arriskuan dagoenean, gure etorkizuna jokoan dagoenean, ez da onargarria epelkerietan ibiltzea. Eta ez da onargarria kalkulu politikoak egiten ibiltzea. Borrokarekin bat egin behar da. Behin entzun genuen, bai ala bai.